orain jarraitzeko, gidoiarekin jarraitzeko, edukian sartuko gara, hemen gai ezberdinak plantatuko ditugu, gai bakoitzean galdera bat edo bi egon ditezke, eta horren araberako denbora ere izango dute gure hautagaiek erantzuteko. Hasteko nola ez ekonomia izango dugu gurean, eta ekonomiaren barruan bi galdera plantatzen ditugu, bi maila ezberdinetan. Baina lehenik eta behin eskualde ikuspegi batetik, Tolosaldeko ekonomia indartzeko zeintzuk dira zuen proposamenak. Eta lehen esan bezala, ordenerekin hasiko gara, Ibai Iriartek hartuko du hitza eta Olatzek bukatuko du txanda. Beraz, Ibai, nahi duzunean? Bueno, ekonomia dagokionen argi daukaguna da, eta askotan esan dugu, ez? Tolosaldea garatzen dela tresna, Tolosaldea garatzen eskutikan egin behar degula lan, berta duden 11 departamentuekin batera egiten duten lanaren jarraipenarekin jarraitu nahiko genuke, eta horrez gain, azkeneko bi urte territan martxan jarri dugun Tolosaldea saretzen indartu nahi dugu. Oantxe sortu den foro honen bidez, eskualdeko garapen integrala sustatu nahi dugu, dauden eragile guzti desberdin horien artean, elkarrekin mahai baten bueltan jarri, enpresa, hezkuntza arlo, udaletxe, lehenengo sektoreko Tolomendi, garapen agentzia bertako, departamentu ezberdinak, sindikatuak, eta beste eragileekin batea, merkataritza elkarteak tarteko, eta egun dauden mahai sektorial guztiek bat eginiz, ikuspegi integraletik garatu nahi dugu garapena. Enplegua eta kalidadeko enplegua sortza izango litzake helburu, hortarako eskualdeko udalak IAEaren, hau da, Impuesto de Actividades Económicasaren ehuneko 10 horta bideratuko dugu, urtero 125.000 euro inguru, eta horretaz gain apatxa bigarren zatiaren sustapena ere lan egin nahiko genuke horrengo 4 urteetan. Bale, mila esker. Peio, zure txanda. Bueno, honezkio dena bakigu ekonomiak ze garrantzi daukan gizartean, eta guretzako hain zuzen nagusia. Zeren hortikan datozte gainontzekoak. Beraz, ekonomialdean guk aldugun indar gehienak jarriko ditugu, eta noski, gainontzeko zinegotzekin kolaboratuko dugu, eta adosten saiatuko gea ekonomia hori ongi joan dadin Tolosan denantzeko. Listo. Mila esker. Oiden alditzaltzitzaidan? Bai, gero betuko dugu. Bukatu zala ustenean. Jose Ignacio, nezunean, zure txanda. Bai, ekonomiari buruz, bentsat, nik 3 ardatz nagusi aipatuko nituzke. Lehenengoa, sektore industrialaren aldeko apustu argia eta erabakigarria egin behar dela, hortarako noski Tolosalde garatzen eta Leiberri zentroa sustatu egin behar dela, sustatu, bai ekonomikoki eta finanziero aldetik, eta bereziki hori Tolosara enpresa berriak erakarri eta tokiko ekintzailetza bultzatzeko. Bigarren ardatze nagusia izango litzateke enplegu planak. Bai ditugu bereziki bi kolektibo nahiko ari dela sufritzen krisialdi honekin, eta alde batetik dira gazteak, eta beste aldetik dira 25 urteko gorako pertsonak, ez? Eta azkenik, eta hirugarren ardatza izango litzateke lekuko merkataritza eta turismoari laguntzeko programak egin behar direla udaletxetik, ez dakik gero itzen ingo dugu. Baz, mi esker. Eta bukatzeko, Olatz, zure txanda. Bai, ekonomiaren susperraldian gure eredua elkarlanarena izango da. 2007 urtetik krisialdia izanetik langabetu kopurua bikoiztu eginda. Bakizute, enpresa ehunaren ezaugarriei erreparatze bali madiogu, Gipuzkoan, bereziki, nagusiki, enpresa txiki eta ertainak direla, baina Tolosaldeari begiratze bali madiogu, beste eskualdekin alderatuz, ezaugarri hori nabarmenagoa da, eta hori guri Tolosaldeari desabantaila handi batean jartzen gaitu. Beraz, edozein erabaki hartzen dela ere, ezaugarri hori oso kontutan hartu behar da, ez? Industria gintza izan da sektore kaltetuena eta bereziki zaindu beharrekoa. Etorkizunari begira proposatzen deguna eskualdean dagoeneko ja badagoen enpresa ehuna laguntzea eta sustatzea elkarlanean. Eta hori nik uste dut legealdi honetan falta izan dela. Gehien bat enpresa txiki espezializatuak, kaldereriak eta mekanizatuetan erronka berezia izan dezakegu. Bale, oso ondo, mila esker. Orain eskualde ikuspegi alde batera utziko dugu, eta jakineko nuke ze lehentasun ditu alderdi bakoitzak Tolosa, eskualdeko hiriburu bezala, ekonomia sustatzeko. Orain goan berez ere, Ibaiek izango du hitza, minutu bat. Bai, argi daukaguna Tolosan tokiko merkataritzak eta ostalaritzak paper
izugarri importante jolasten dutela. Sektore ekonomiko importantea delako, 1.500 lagunik jaten ematen dio, baina herri bizi bat izateko, herri dinamikoa izateko ezinbesteko tresna delako. Argi daukagu, zentzu hortan, etorkizuneko transmisio enpresarialaetan garatu behar degula eta lan egiten hasian bezala jarraitu behar degula. Merkataritza eskola iaz lortu genuen tresna erabili behar dugu, erabili zentzu hortan sinergiak sortuko dian, nun formakuntza jarraia emango zaien egungo sektoreko kidei, nun gazte formatuak izango ditugun etorkizunari begira, azoka bereziak eta larun batekoak sustatu, sortu behar ditugu iman bat direlako, bai eskualdeko jendea, zein probintziko jendea etortzen dalako Tolosara, eta horiek beti konsumitzea dakarlako, eta konsumo lokala indartzeko kanpainak indartu behar ditugu, bai kanpaina komunikatiboak, baina baita txanpon lokala bezalako formatuak, ekonomia zirkularraren baitan. Coworking espazioa sortu nahiko genuke, bere etxetikan lan egin, edo 3. graduan lanean dabiltzan, ikasten dabiltzan jende horri zerbitzua eskaintzeko eta elkarren arteko sinergiak. Oso ondo, mi esker, Peio, zure txanda. Bueno, guk egin diren eta egingo diren proposamenarekin, lehen esan dudan bezala, baina saiatuko geha adosten, ez da, eta laguntzen gure neurrian. Hemen badugu aspalditikan osatu zen Tolosaldea garatzen, eta horren barruan Leiberri, horiek nik uste dute nahiko ondo ari direla, eta horiek jarraitu behar dugu laguntzen, eta batez ere, edozein saiatzen dana bere kabuz zerbait egiten, zeren danok dakigu 180 enplegua sortzen duen 180 ez diela izaten enpresa handiak, izaten dira enpresa txikik, eta hortan Tolosa bera modelo bada. Tolosan olako bultzatzaile eta sortzaile lana sortzen dutenak eta enprendedoriak izaten denak beraz, badaude Tolosan. Horiekin kontatin behar da, eta aldugun neurrian kontaktatu. Jose Ignacio, zure txanda. Bai, lehen goindotik, esan dakoa, bai Tolosalde garatzen da, eta Leiberri zentroa nolabait bere finanziazioa bermatu egin behar dugu, beste instituzioekin akordioak bilatzen, eta bestalde apatiarrikako baliabideak, lurra eta pabelloiak nolabait prezio honean eskaini behar zaie enpresei. Hemen Tolosaldean falta zaiguna da, eta askotan hitz egin dugu gai hontaz, enpresa motor bat falta zaigu. Naiz eta gertu egon, bai goi herrialdea eta bai beste eskualdetan, baino hala eta guzti horren falta nabarmena da. Eta hori, nolabait laguntzeko, Patxarkako lurra bintzat presionean eskaini behar dela argi dago. Gero, enplegu planak ere, lehen esandako, gazteentzako lehenengo esperientzia lortzeko, ustez derrigorrezkoa dela, eta gero, 25 urteko gorakoentzako nolabait laguntza eman behar zaie, eta nolabait urteroko enplegu planak beraientzako. Eta, lekuko merkataritza eta turismoari lehen esandat bezala, programak, laguntzeko. Mila esker, Jose Ignacio, eta bukatzeko, Latz, zure txanda. Bai, gure proposamenean berriz azpimarratu nahi dut oso importantea dalako elkarlana, proposamen konkretuak jarduera ekonomiko konkretuetan. Enpresagintzari dagokionez, industria egintzarekin batera elkarlanean eritzeko proposatzen dugu udal lehiatila sortzea. Merkataritzari dagokionez, badakizute Tolosako merkataritza berebiziko garrantzia duela, Tolosak duen biztanleriari baino gehiagori zerbitzua emateko prestatuta dagoela, beraz, garrantzizkoa izango litzateke Goierri, Buruntza eta Tolosaldea komunikazio ardatz hori indartzea. Turismoari dagokionez, turismoa oso lotuta dago Tolosan bertan egiten diren ekintza konkretuei, beraz, ekintza hoien arteko sinergiak bilatu beharko litzateke, turismo bulegoa herriaren erdigunean kokatu behar da, eta turismoaren aldeko apostua benetakoa egin nahi baldin badegu Tolosan beharrezkoa da lo egiteko ostatua. Landa auzoei dagokionez nekazaritza sustapenerako laguntza publikoak derrigorrezkoa izango dira eta sektorearekin bat lan egin behar da. Mila esker, eta ekonomiaren arlo honekin bukatzeko, orain hautagai bakoitzak ere beste minutu bat izango du erreplika edo beste gauzaren bat gehitu nahiko balu. Eta orden berdina jarriko genuke, beraz, Ibai, zure txanda. Bale, ni posten dit, ikusten delako gidalerro guztietan edo oso gauzantzekoak esaten ditugula eta adibidez deno jartzen dugula balorean Tolosaldea garatzen, ez? Nik uste 20 urte ditun tresna badala eta lortu dula dagoena egonda ere denak bere egitea eta hori bere biziko garrantzia dauka, ez?
Bai aipatu nahiko nuke, sektore industrial bat geha, eta sektore industriala gehan neurrien industria motorra gero konsumitzeko, eta merkata ditzen dauzela izan konsumitzeko, eta zentzu hortan, bere biziko garrantzia dukela, produktu amaitu igabeko tailerrak eta ditugunez, bereien arteko katebegi horiek elkartzea, eta hortan gabiltza gaina katebegi horiek elkartu, eta bereien arteko elkarrera ginen bidez, produktu finala izan, eta produktu hori internazionalizatzeko gakoa izatea. Hau da, modu hortan debaita, dependentziak amaitzen zaizkigu, amaituko dituzte, beste enpresa handiago batzuentzako, nagusiki goierrin ditugun enpresa horientzako, eta horretarako azterketak egin barria eta mapeoak egin barria. Mapeoak sektore jakiteko ze produktu berri egiteko gaitasuna daukaten txikioien arteko elkarlanak. Eta hor lan egin behar dago. Bale, mi eskeri bai. Peio, zure txanda. Bueno, ni zehaztasunetan sartu gabe, zeren minutu batian ez du apunte batzuk emateko besteri denbik ematen, nik garrantzi gehiago ematen diot zer nolako jarrera daukagun bakoitzak. Eta ni ere pozten naiz, Iban, eta gaina ez nun gutxi jo espero, Ibai, barkatu. Ez nun gutxi jo espero, ados egongo ginela indartu behar dela ekonomia Tolosarako, zeren lehen esan dudan bezala, oinarrizkoa da, gizartearako. Eta, bueno, horretan egingo dugu, eta nik uste dut, esan dezake dela, egiten ari gerala. Zeren, Espaini mailan, garbi dago, gaur egun ze datu positiboak gauden, nondik gatu zen ikusita, ez da inbeste denbo. Beraz, nik uste dut hortikan jo behar dugula, eta, bueno, eta Tolosan dauden antolakuntzak aprobetxatuz, dauden indarrak aprobetxatuz, nik uste dut aurre egingo dugula. Mila esker, Jose Ignacio, zure txanda. Bai, bueno, Leibergiri buruz, apunte bat, iraganean ez geunden denok ados horrekin, batzuk apostu egin genuen, beste batzuek horrein txiritsi da, hau defendatzea. Baina eta guzti, nik konpromiso bat hartu beharko genuke, denon artean, beste instituzioekin lotu behar degun finanziazio sustatu behar dugu, ez? Nolabait Leiberri. Eta Leiberri hori finantzazioa bilatu eta nolabait sustatu eta bermatu egin behar da. Bestalde, egia da, enpresa motora falta da eta hortarako, nik lehen esaten duena, Apatxarrekako lurra behintzat eta baliabideak nolabait merkego eskini beharko direla. Eta gero, enplegu planak ez dugu astu behar. Nik uste dut, naiz eta langabezia uneko 15-16 izan, importantea dela, baina gazten artean izugarrizkoa da, eta 25 urteko... Bukatzeko mesedez. Bale, mi esker. Eta bukatzeko, Olatz, zure txanda. Bai, nik azpimarratu nahiko nukeena da, Apatxarreka prestatu eta egokitu behar degula, ahalik eta ezkarren, enpresak ez dutelako itxoiten, ezinbestekoa dalako lurzorua prestatuta edukitzea. Batetik, hemen dauden enpresa espezializatu txikiek azitzeko aukera izan dezaten, eta bestetik referentziazko enpresa handiei lur eskaintza egiteko, ez? Aipatu da hemen, Tolosaldeak badula desabantaila bat, komentatu dugu leno ere, enpresen tamainan araberako desabantaila nola daukagun, ez? Larriki behar du Tolosaldeak enpresa traktorea, eta erreza ez bada ere, nik uste dut urrungo legealdian hori izan beharko lukeela gure obsesioa. Garbi edukiz, egun dauden enpresak, Tolosan, horiek ere lagundu eta sustatu behar direla beraien aktibidadea, eta adibide bat botatzeko Usabaleko industrialdeak beharko luke señalizazio bego bat, urbanizazio bego bat, eta horretan udalak lagundu dezake.